1906 urtean, katalandar guztiak bildu zirela askatasunaren bila, Solidaritat Katalana izenarekin. Horrek, euforian handia sortu zuen eta hurrengo urtean, Joan Maragall olerkari handiak esan zuena gurera moldatu ondoren, askatasunaren egunean irakurtzea bururatu zitzaidan. Horrela dio. Askatasunaren alde borrokatzen ari garenok lurra gara. Entzute alduzu, Bere gizakietan islatzen den lurra gara. Eta lurra ez da sozialista, ez errepublikazalea, ez eta monarkikoa ere. Lurra bera baizik. Dei egiten duena, bere izaera propioarekin gobernatua izan nahi duena. Eta lurraren garrasiak dirauen artean, ez dago behartxurik, ez aberatxik, ez ziririk, ez partidurik, ez ezer, beraren gainetik. Bera isilarazteko eta asetzeko ahalegin handi bat besterik ez. Zeren eta soilik lurra bakean dagoenean, izango da posible gutariko bakoitza errepublikazalea, sozialista, nekazaria, zuria edo beltza, behartsua edo aberatsa izatea. Ez alduzu ikusten, hau altxamendu bat da. Horren harira, Tomas Urtzainkik bere Soberania o Subordinación liburuan esandakoa aipatu nahi dut. Hasiera, iturburua, soberaniaren existentzia edo izatea da, eta ondoren dator gizarte eredua aukeratzea. Menderatua dagoen gizarteak ezin du aukeratu. Aukeratzeko eskubidea gizarte menperatzaileak baitauka. Izan gaitezen soberanoak. Gora Nafarroako estatua! Gora!